Maiatzaren 6 ditu ongi etorri, bi emakumek jasandako lan, sexu eta jarrera sexistako jazarpen kasu larriak salatu dituzte ertzaintzan. Gertaerak lekukotasunekin, grabazioekin eta frogatzat hartu daitezkeen elementuekin dokumentatuta daudenak egoera bat erakusten dute gertaera salatu dute ertzaintzako sindikatuen arabera. Polizia hierarkiaren aldetik etengabeko jazarpena eta sistematikoki estaltzeko jarrera da nagusi. Emakumeen mundu martxa izango da larun batean, nazioarteko 6. ekintzaren baitan Euskal Herria zeharkatuko duen ibilbide bat egingo dute. Bertan, herrien burujabetza eta bizitza duina defendatuko dituzte. Greben atarian, ostegunean bilduko dira hezkuntza saila eta sindikatuak. Hezkuntza sailaren arabera lehentasuna argia da, akordio bat lortzea ahalik eta azkarrena. Denis Itxaso Eusko Jaurlaritzako etxebizitza eta hiri agenda sailburua izan da aktualitate solasaldian eta etxebizitzaren krisiak Araba, Bizkai eta Gipuzkoan duen eragin eta ondorioen inguruan mintzatu da. Gune tentsionatuen ondik norakoak, gazteek emantzipatzeko duten zailtasuna, pisu turistikoen errealitatea edota etxebizitzek bizigarriak izateko bete beharko lituzketen ezaugarriak aipatu ditu besteak beste. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Euskal Autonomia Erkidegoko 2025ko lehen soziometroak islatu duen lez, etxebizitzarako sarbidea Euskal Gizartearen 2. ardura da. Beraz, gaurkoan aktualitate solasaldian gai honi utziko diogu eta horretarako Amekako platoan daukagu Denis Itxaso Eusko Jaurlaritzako etxebizitza eta hiri agenda sailburua. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Islatu dugun bezala, etxebizitza EAEko biztanleen ardura nagusinetakoa da eta etxebizitza duin baterako sarbidea gero eta erronka handiagoa da gizarteko kide askorentzat. Nola iritsi gara egoera honetaraino, zein da egingo zenukeen diagnostikoa? Ez da galdera erresa eta are gutxiago erantzuna ere konplexua izango litzateke, ez? Baina egia da momentu honetan Euskal Herri eta hiriek pairatzen duten tensionamendu maila hori era berean Espainiako hainbat hiritan ere pairatzen ari dela eta baita Europa zabalean ere, ez? Azkenan badaude arrazoi demografiko batzuk, laburbilduz esango nuke gero eta jende gutxiago bizitzen ari dela etxebizitza bakoitzean, alegia gero eta sendiak, familiak gero eta kide gutxiago dituzte. Hor badago halako individualizazio prozesu azeleratu bat, non eta gero 2024ko datuak dira Euskal Autonomia Erkidegoan lehen aldiz bakarrik bizi diren pertsonak elkarrekin bizi direnak baino gehiago dira, ez? Horrek esan nahi du iaia populazio maila berdina mantentzeko askoz ere etxebizitza gehiago behar dituzula. Azken boladontan ere eskaintza moteldu eginda, etxebizitza berrien eraikuntza moteldu eginda, hor pandemia egon daiteke besteak beste arrazoi gisa, baina baita ere 2008an gertatu zen krisialdi finantzieroaren poderioz, batipat Euskadin ordura arte martxan zeuden hainbat enpresa konstrukzioaren esparruko enpresak bertan bera gelditu zirela, itxi egin zuten, eta hor ere, gaitasuna falta izan zaigu azken bolada honetan etxebizitza gehiago eraikitzeko, ez? Euskadik nik uste dut esan dezakegula gauza asko egin dituela ondo etxebizitza politikari dagokionean, eta hor daude hainbat datu nun ikusi daitekeen gure apustua etxebizitza babestuaren aldekoa, alokairuaren aldekoa, prestazioak, 11 proiektu, 11 programa publiko daude martxan, baina horrek ez du esan nahi guri eskariak gainditu ez digunik, ez? Momentu honetan ikusten esan dezakegula eskariak gainditu egin digula, eta alde hortatik eskaintza areagotu egin beharko dugula datozen hilabeteotan, datozen urteotan, gaur egun tensionamendu egoera hori, alegia eskaintza gutxi eskari handia orekatu dadin.
Kudeaketa horren bidean, aipatu duzun bezala, hainbat neurri edo hainbat egitasmo hasi dira martxan azken hilabeteotan, horietako bat da hainbat udalerri eremu tentsionatu bilakatzeko prozesua, Espainiatik datorren lege batek bideratzen duena. Euskal Autonomia Erkidegoan datuak ematearen jendea jakin dezan zenbat udalerri dira egun jada izendatuak daudenak, zeintzuk dira tentsionagarri izan daitezkenak, zeintzuk ez? Ofizialki izendatuta daudenak 5 dira, lehena Errenteria izan zen, eta duela gutxi Espainiako boletinean argitaratu ziren Barakaldo, Irun, Zumaia eta Lasarte horia. Baina bidean datoz Donostia eta Bilbo uztailan izendatuko ditugu, eta baita Hernani, Usurbil, Lezo eta Astigarraga ere. Hortik aurrera gaur bertan argitaratu dugu informe bat nun eta eguneratu egiten ditugun gaur egun tensionatua izendagarriak izan daitezken udalerrien zerrenda. Hor ikusten da batzuk atera egin direla eta beste batzuk sartu egin direla. Ez dago aldaketa hondirik, baina adibidez Gipuzkoan Hondarribia eta Zarautz sartu egiten dira. Bizkaian ere badaude hainbat udalerri atera eta sartu egiten direnak, edo nola ere, nik uste dut zonalde tensionatuaren irudiak daukan nolait ere abantaila, edo nik esango nuke ezaugarririk esanguratsuena da, baimentzen digula nolait ere etxebizitza babestuaren eskaintza areagotzen eta handitzen dugun bitartean, gaur egun maizterrei halako babesa ematera, ez? Nik uste dut, danok daukagula buruan, etxebizitza publikoaren nolait ere prozesua oso luzea egiten dela, ez? Udalerri batek lurzoru bat finalista izendatzen duenetik etxebizitzak egin eta entregatzen dituenen arte denbora gehiegi pasatzen da. 5, 6, askotan 7 urte tramite urbanistikoak luze egiten direla, kontratazioak luze jotzen dute. Badaude hainbat elementu orain moztu egin, bizkortu egin ditugunak lege berezi baten bitartez legebiltzarrean, baina denola ere luzegiak direnez, zonalde tensionatuen irudiak baimentzen gaitu erregulazio berezi bat egitera eta maizterrei babesa ematera prozesu guzti hori irauten duten bitartean. Horregatik ematen diogu garrantzia udalerri bakoitzarekin egin dugun lanari, nun eta udalerri bakoitzak Eusko Jaurlaritzarekin elkarlanean zehaztu egin dituen zeintzuk izango diran bere ekintzak 3 urtera begira tensionamendu egoera horretatik ahalik eta azkarren ateratzeko. Eta horretarako neurririk nagusiena etxebizitza parke publikoa areagotzea handitzea izango litzateke. Horretarako lurzoruak izendatu, bilatu eta lagatu egin beharko lituzke Eusko Jaurlaritzaren mesedetan, baina beste hainbat neurri ere badaude. Dagoeneko eraikita dagoen hirian interbenitzea importantea da, etxebizitza hutsen inguruko estrategia jakin bat izatea, eta baita ere, adibidez, hutsik dauden lokal komertzialei ere erabilera berri bat ematea etxe bizitza moduan. Kontu guzti horiek, edo arazo, edo baliabide guzti horiek kontutan hartzen ditugu udalerrien eskakizuna izendatzearena, alegia zonalde eremu tensionatua izendatzearena, jasotzen dugun eskakizun hori baloratzerako orduan. Prezioen igoera, soldaten igoerarekin ez da bateratzen, ez da abiadura berean joaten, eta horrek adibidez gazten emantzipazioan eragin izaten du, eta pasa den astean ezagutzera eman zen adibidez EITB dataren arabera, Hego Euskal Herrian, EAN eta Nafarroan, bataz beste gazteak 30 urterekin lortzen dutela burujabetza gurasoen gandik, Europa mailan 4 urte lehenago, ezagite arduratu beharko gintuzken datuak dira horiek? Bai, nik uste dut baietz, arazo sozial potoloa da, izan ere horrek baditu ondorioak pertsonen bizitzan, noski, baina baita ere gure egitura ekonomikoan ere. Gure lehiakortasunari buruz hitz egiten baldin badugu, ez da berdin gazteek 26 urterekin burujabetza lortzea, lanean hastea eta bere proiektu bitala martxan jartzea edo 30 urterekin egitea, ez? Nik uste dut horrek ere, nolabait ere, modu esanguratsuan adierazten duela zenbaterainoko arazoa daukagun etxe bizitzarekin, ze burujabetza prozesu horretan seguraski gazteek aurkitzen duten arazorik nagusiena etxe bizitzaren eskuragarritasuna da, ez? Eta horregatik hartzen ari gera hainbat neurri. Hor badaude hainbat prestazio, emantzipa alde batetik, baina baita gaztelagun ere, gazteei lagundu egiten diegu
prestazio horiekin 300 eurora arte hilero, merkatu librean etxebizitzak alokatu alizateko, ez? Eta era berean, orain Jaurlaritzak hartu berriko duen neurri baten arabera, egingo ditugun alokairuzko etxebizitza babestu guztien 50% bideratuko ditugu gaztei. Azken batean badago estrategia integral bat, estrategia jakin bat, gazteek pairatzen dituzten etxebizitza eskasiaren ondorioei aurre egiteko. Batetik etxebizitza berriak ekoizten ditugunean modu berezian beraiei bideratzeko, baina baita ere hori lortzen ez dugun bitartean prestazio bereziak ere azaleratzeko gazte jendearen mesedetan. Etxebizitza eta zaurgarritasuna aipatzen ditugunean, ezinbestean etxegabetzei buruz ere hitz egin beharra daukagu. 2024an ez dakit datuak badauden zenbat etxegabetze izan diren Euskal Autonomia Erkidegoan, eta bestalde Eusko Jaurlaritzak zer egin dezakeen kolektibo zaurgarri horiei babes bat emateko. Kolektibo zaurgarriak babestuta daude Euskadin eta alokabideek eta etxebizitza departamentuak sailak kudeatzen dituen etxebizitza babestuen portzentai importante bat egoera zaurgarrian dauden familien mesedetan jartzen dira, ez? Hori batetik, bestetik etxegabetzeak oso gutxi dira. Ez dut horrekin esan nahi, kasuren bat edo beste ematen ez denik. Baina batzutan etxebizitzaren krisi honi buruz hitz egiten dugunean, asko hitz egiten dugu muturreko arazoetaz. Batetik kaleratzeak edo etxegabetzeak eta bestetik okupazioak. Ez batak eta ez besteak ez dute arazoaren, inundik ere ez dute arazoaren elementu potoloenari ez dio jaramon egiten, ez dio heltzen benetan krisi ertainek daukaten benetazko arazoari. Krisi ertainek daukaten arazoa da leheno pixkate deskribatu dudana, ez? Batetik etxebizitza eskaintza oso txikia dela, eskaria handitu egin dela, eta bat eta bestea ez dijoala parean etorri, ez? Kaleratzeak egon daitezke, oso gutxi dira, inundik ere guk dauzkagun araudien arabera inori etzaio kale gorrian uzten, zerbitzu sozialak hor daude, guk alokabidetik horrelako kasuak ematen direnean, inori etzaio etxegabetzen ezpada demostratu egiten dalako pertsona horiek badutela gaitasuna ekonomikoa etxebizitza horren alokairua ordaintzeko, eta batzutan gertatzen da ez dutela ordaindu nahi, eta kaleratzak etortzen dira hori frogatu ondoren beste erremediorik gelditu ez delako, baina normalean zerbitzu sozialak eta intervenitu egiten dute, eta azkenik etxebizitza departamentuak baditu hainbat hitzarmen banketxeekin, entitate finantzieroekin, inundik ere kaleratze edo etxegabetze prozesua iritsi baino lehenago beste hainbat alternatiba bilatu ahal izateko. Alegia guk mediazio hori egiten dugu beti entitate finantzieroekin eta normalean mediazio horiek baliagarriak izaten dira inor etxegabetuta izan ez dadin. Eta jabegoa banketxeen esku ez dagoen eta funtsak eta direnean, elkarrizketa eta harreman berdina dago Eusko Jaurlaritza eta jabe horien artean? Guk bilatzen dugun helburua beti da inork ez dezala horrelako egoerarik pairatu. Eta bia puntu horretatik begiratuta, banketxeekin edo jabe handien eskutan dauden etxeak horrelako egoera batean sartzen baldin badira, guk ere mediazio eskaintza hori egiten dugu, ez? Baina tira, nik behin eta berriro esango nuke kaleratzeak eta ezjabetzeak ez direla ohiko arazo bat, eta azentua eta azpimarra berezia egingo nuke gaur egun daukagun arazoaren konplexutasunari, besteak beste, etxebizitza krisialdi asko izan ditugulako historian zehar, baina azken bola honetan pairatzen ari geran etxebizitzaren krisialdiak daukan ezaugarri berezi bat da momentu honetan klase ertainei nolait ere gertatzen ari zaien eta pairatzen ari diren kolektiboak direla klase ertainak, ez? Eta hor, nik uste dut, arazoa askoz ere gordinagoa dela, okupazioak edo desjabetzeak bakarrik oso portzentai txikian, 100 batera ere iristen ez diren portzentaian gehiegi gelditu gabe.
Etxe bizitzak bizitoki izateaz gain beste erabilera batzuk ere ematen zaizkie, hala nola pisu turistikoen kontua daukagu, eta hainbat udalerri hasi dira, behintzat azken asteetan pisu turistikoen lizentziak bertan bera uzten behin-behinekoz, ahalik eta merkatua edo behintzat etxe bizitzen parkea pixkat prezioak estabilizatzen diren arte. Ezak zer derituzun neurri honi, hau irtenbide bat izan daitekeen egoera... Nik uste dut zentzuzkoa dela, ez dauka zentzua ondirik, ez da ere koherentziarik, zonalde tensionatua izendatzen baldin bada, udalerri batek onartzen du baduela bere biziko arazo bat etxe bizitzarekin. Eta horrek esan nahi du, ez daukala zentzurik etxe bizitza gehiago erabiltzea eduki edo helburu ekonomikoetarako. Orain asko hitz egiten da etxe bizitza turistiko ez, baina iraganean ikusi izan ditugu ileapaindegiak, fisioterapeutak, abokatuak, notarioak, halako aktibitate ekonomikoak askotan aurkitu izan ditugu gure etxe bizitzetan. Nik uste dut hor badagoela asmo bat Eusko Jaurlaritzaren partetik eta baita hainbat udalerriren partetik etxe bizitzak bizitzera erabiltzeko eta bide horretan lagungarri izan daitezke hainbat neurri, bat dira udaletxe batzuk edo udalerri batzuk diru laguntzak ematen dituztenak adibidez, lehenengo edo bigarren pisu batean dauden edo altura batean dauden aktibitate ekonomikoei pizgarriak emateko, diru laguntzak emateko, kaleko planta batetara jaisten baldin badira, Guk edonola ere, orain premiazko neurri berezien lege batean ezarriko dugu ez dela posible izango etxe bizitza turistiko gehiago Euskal Autonomia Erkidegoko erregistroan sartzea eta erregistratzea zonalde turistikoetan. Hori ez da posible izango eta legeak horrela jarriko du, ikusten genuen bazeirela hainbat udalerri zonalde tensionatua izendatzen ari zirenak, baino inolako mugari gabe etxe bizitza turistikoak baimentzen zituztenak. Nik uste dut momentu honetan horrek ez daukala zentzu handirik eta koherentziaz jokatu nahi baldin badugu, nik uste dut mugak jarri behar direla aktibitate horri, batipat etxe bizitzak kendu egiten dituelako bere lehen helburuarentzat. Edozein etxe bizitzaren helburua izan behar du jendearen etxe bizitza gabezi hori konpontzeko edo errazteko. Elkarrizketa honi amaiera emateko azken kontu bat galdetu nahi nizuke, pasaden abenduan Euskal Herriko etxebizitza sindikatuen sareak manifestazio bat deitu zuen Bilbon, jendetsua izan zen, badirudi gizartea geroz eta gehiago mobilizatzen ari dira kontu honen inguruan, zer erantzun eman diezaiekete erakundeek benetan kezkatuta eta arduratuta dagoen gizarte bati? Arazoak baduela konponbidea, arazoak badu konponbidea, Eusko Jaurlaritza martxan dago konponbide horien bila eta konponbide horietan esanguratsuak izango diren neurriak hartzen, eta konponbide horiek etorriko direla hiru zutabe nagusietatik. Bata, akordioak lortu erakundeen artean, eta hor nik uste dut Euskadi eredugarria izaten ari dela bai Espainiako ministerioarekin eta bai udalekin eta foru ogasunekin akordioetara iristen ari delako. Bi, bitartekari ekonomiko gehiago behar ditugu, eta horretarako ez da posible izango bakarrik administrazio publikoek bere gain hartzen baldin badute etxe bizitza babestuaren erronka, alegia kapital pribatuak ere apalankatu behar ditugu eta kolaborazio publiko-pribatua ezinbestekoa izango dela funts bereziak antolatuz etxe bizitza babestua finantziatu izateko, eta hirugarrenik erreformak egin behar dira. Eta Jaurlaritzak hilabete honetan bertan parlamentuarekin elkarlanean erreformak egiten hasiko da, bai dekretuen eta bai lege berezien bitartez, gaur egun dauzkagun arauak aldatzeko batipat etxe bizitza babestuak eraikitzea askoz ere denbora gutxiagon egitea baimentzeko edo hori posible izateko. Azkenean egia da lurzoruaren kudeaketa, etxe bizitzak eraikitzea, lizentziak, tramitazio urbanistikoak, hirigintzarekin zerikusia daukaten tramite guztiak oso motelak izaten direla, eta hortan ere erreformak egin beharko ditugula mundu horri askoz ere beste bizkortze prozesu batean sartzeko.
Gai honi buruz, luze jardun genezake, baina gaurkoan hemen utziko dugu. Denis Itxaso, mila esker amaikara etortzeagatik. Oso ondo, eskerrik asko zuei. Euskarari loturiko albistei begira Gipuzkoako Foru Aldundiak iragarri du Kabiako hizkuntza eskakizunen epaiaren aurka berriz ere Espainiako Auzitegi Gorenera joko duela, horrela lan deialdiaren baldintzak defendatuko ditu berriro ere. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak berretzi egin du Kabiaren egoitzetan 54 lanpostu egonkortzeko lan eskaintza baliogabe usteko erabakia. Hala, ezeztatu egin du Gipuzkoako Foru Aldundiak jarritako errekurtsoa eta berretzi egin du Donostiako lehenengo administrazioko epaitegiaren erabakia. Gipuzkoako Foru Aldundiak lan eskaintza publiko bat antolatu zuen Kabian 54 plaza betetzeko. Eskaintza horretan 54 plazetatik 59etan euskara jakitea eskatzen zen, zehazki B1 edo B2 maila izatea. Donostiako epaitegi batek lan enplegu publiko hori baliogabetu zuen esanez, euskara maila hori eskaintzak desabantailan jartzen zituela hautagai batzuk eta ez zuela aukera berdintasuna bermatzen. Orain, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak erabaki hori berrikusi du Aldundiak elegita jarri zuelako eta arrazoia eman dio epaitegiari. Euskara maila hori exigitzain beste plazarentzat ez dagoela justifikatuta dio eta horregatik eusten dio lan enplegu publikoaren baliogabetzeari. Eskaintza hori baliogabetzeak esan nahi du 54 lanpostuak finkatzeko prozesua etenda geratzen dela. Hala ere, auzitegiak azpimarratu du administrazioak euskarazko arreta bermatzeko bete beharra duela, enplegu publikorako sarbidea mugatuko duen gehiegizko hizkuntza baldintzak ezarri gabe. Gipuzkoako Foru Aldundiak kezka azaldu du erakundek ezarritako hizkuntza eskakizunen kontrako ebazpen judizialak areagotzen ari direlako, eta iragarri du erabaki horren aurkako helegitea aurkeztuko duela Auzitegi Gorenean. Euskararen defentsan segiz, Nafarroako Unibertsitate Publikoko ikasleek unibertsitatean euskaraz ikastea ezinezkoa dela berretsi dute eta errektoretzaren jarrera salatu dute euskararekiko duen utzikeria mahaigaineratuz. Nupek euskarari bizkarra ikasleok euskarari indarra lelopean Nafarroako Unibertsitate Publikoko euskara taldeak hizkuntzaren egoeraren txostena aurkeztu du. Izan ere 2025aren hasieran amaitu zen Nupeko euskara plana. Eta ikasleen salaketaren arabera, ez dago hurrengo urteetarako estrategiarik aurreikusita. Nupeko euskara taldetik, astelenen ikasturte osoko lanaren ondorio den euskara diagnosia aurkeztu genuen. Txosten honetan, euskarak bizi duen zapalkuntza eta egoeraz mintzo gara, salaketa gogorrak eginez unibertsitatearen jarrera pasibo eta erreaktibo hori, hala nola ikasleen ahotsei indarra eman diegu, proposamen zehatz eta potenteak eginez euskara aurrera eramateko gure unibertsitatean. Inkestaren arabera, ikasleen 85%ek uste dute Nupek ez duela nahikoa egiten euskarazko ikasketak bermatzeko. Eta 61%ek zailtasunak izan dituzte administrazioarekin euskaraz aritzeko. Azpimarratu dute euskarazko eskaintza oso eskasa dela, eta gradu amaierako lanetan euskaraz egiteko aurrerapenak egon diren arren, ardura irakasleen gain utzi dela. Salatu dute gainera klaseetatik kanpo eta hizkuntza paisaian euskara baztertua dagoela. Egoera aldatzeko benetako konpromisoa exigitu dute. Euskara teknikari bat kontratatzea, euskararen errektoretza sortzea eta irakasleen baldintzak EHUkoen pare jartzea. Gai zadatuz Gasteizera goaz orain Maite de Felipesen berri dugu. Laudio uholdetatik babesteko lanak amaitu egin dira. Eurite handiek Nerbio ibaiak gainezka egitea eragiten dute, eta hortaz, herriko hainbat toki urpetzen dira. Urak arazo hauek ekiditeko obra batzuk hasi zituen duela 24 hilabete. Hauek 4,2 milioi euroko inbertsioa suposatu dute. Laudioko hirigunea uholdetatik babesteko obrak amaitu dituzte. Uraren Euskal Agentziak egindako lan hauek 24 hilabete iraun eta 4,2 milioi euroko inbertsioa behar izan dute. Obrek batik bat Nerbioiko sekzio hidraulikoaren handitzea izan dute helburu. Horretarako harrizko ohantzea zulatu behar izan da eta ertzak egokitu. Egindako lanei esker uholdeen emariak ohiko ibilguan jasoko dira. Obrak bizitatzera hurbildu dira besteak beste Mikel Jauregi Industria Trantsizio
Transizio Energetiko eta Jasangarritasun Sailburua, Josu Bilbao Ingurumen Sailburuordea, Asier López Etxebarria Uraren Euskal Agentziako zuzendari nagusia eta Ainise Gastaka, Laudioko alkatea. Gastakak azpimarratu du lanek etorkizun handia ekarriko diotela herriari. Gogora ekarriz Laudio herria Nerbioi ibaiaren inguruan eraikia dagoela eta horrek herrigunean natur txoko batez gozatzeko aukera ematen duela. Izan ere, eurite handiak egon diren guztietan Nerbioi ibaiak gainezka egin eta herriguneko hainbat toki urpetu egin ditu. Hain zuzen, 1983ko abuztuan ibaiak gainezka egin eta udalerrian ezagutzen diren hondamendi handienetako bat eragin zuen. Hala ere, Araban Nerbioi ibaia ez da eurite handiak daudenean arazoak eragiten dituen bakarra. Zadorra ibaiak Gasteiz inguruko hainbat tokitan ere gainezka egin eta hauek urpetu ditu. Adibide argienetako bat da Abetxuko auzoa. Ibaiaren ertzek gainezka egin eta behin baino gehiagotan parkeak eta oinezkoentzako sarbideak kaltetu dituzte. Antzera gertatu izan da Astegieta, Margarita, Jurre eta Biloda zen. Zadorra ibaitik gertu dauden laborantza lurrak urak hartu izan dituela. Arazoak saihesteko helburuarekin hainbat lan egin dira ibaiak hiritik eta inguruko eremuetatik igarotzean duen ustubidea ahalmena hobetzeko. Baiaz ibaitik gertu dauden Sarria eta Murgia herriek ere uholdeak bizi izan dituzte noizbait. Horregatik, ibaitik gertu dauden eremuak babesteko jarduketak egin dira. Uraren Euskal Agentziak aspaldi iragarri zuen 2022-2027 urte tartean 19,4 milioi euro inbertituko zituela uholdeak saihesteko. Aurrekontu horren barruan dagoeneko sartuta daude aurretik aipatu ditugun Laudio eta Gasteiz inguruko eremuak babesteko lanak. Lan gatazkei begira badirudi aurrerapenetan dabiltzala Basauriko Bridgestoneko auzian. Adi. Kaleratze kopuru txikia izango den ziurtasunik ez dago, baina itxaropen izpi bat agertu da Basauriko Bridgeston lantegian. Gaur bukatzeko zen lan erregulazio espedientearen negoziazioa, baina luzatzea erabaki dute, enpresak orain arteko jarrerarekin alderatuta prestutasun handiagoa agertu duelako. Bien bitartean, 10. greba eguna dute gaur Bridgestoneko langileek. April hasieran iragarri zuen zuzendaritzak Basauriko plantan 355 behargin kaleratzeko asmoa zuela eta horren aurka ari dira protesta langileak. Sindikatuetako ordezkarientzat kopuru hori puztuta dago eta egokitu egin beharko litzateke enpresak hitzemandako ekoizpen aurreikuspenak betetzeko. Orain, Basauriko Bridgestoneko zuzendaritzak asmo edo planteamendu berri bat eman du. Kaleratzeagatiko ordaina 27 egunetik 35 igo du eta aurre erretiro egitasmo batez negoziatzeko prest dago. Sindikatuak eta enpresa hilaren 8 eta 12 elkartuko dira berriro eta langileek grebare utziko diote. Era berean, gaur goizeko 11etan asanblada orokorra egin dute beharrinek mobilizazio egutegi berria ere zehazteko. Momentuz maiatzaren 8 eta 12 izango dituzte horrengo bilerak eta jaren 19 arte luzatu dute erregulazio txostena negoziatzeko epea. Gaurkoan, Maskak taldearen ameslari abestiarekin agurtuko gara, mila esker zuen arretagatik. Ongi zen. Guaitzen artean galdurik begiradan bizi-bizirik Iaik errepide dira aintzina noa, pausoz pauso Izarrek puntuz puntu osatzen dituzten marrazki eixo Ez digute erraiten zer izan behar dugun tazirez